Atzoko udalbatzan guretzako historikoa den erabaki bat hartu zen. Atzo hain zuzen ere EAJ alderdi sozialista eta EH Bilduren adostasuna egon zen ohore eta domina guztiak kentzeko, EH Bilduren eskariz bigarrenez, eta esan behar dugu posi gaudela jarrera aldaketa nabarmena ikusi dugulako EAJ eta alderdi sozialisten baitan. Oraingoan bai, bi alderdi hauek, Eusko Jaularitzaren memoria historikoaren ebazpenak esaten zuena betetzearen alde jo dute, eta ez duela urtebete egin zuten bezala. Baina, zoritzarez, esan behar duguna da, atzoko adostasunak topo egiten duela, ba, gaur ikusiko dugunarekin, ez? Eta gaur ikusiko duguna da, hain zuzen ere, ba, alkate, bai frankista eta demokratikoen galeria irekiko dela. Duela urte bete, esaten genuen, eta orain berretzi behar gara. Bai alderdi sozialistak eta alderdi popularrak konsensurik gabe hartutako erabaki hau, zazi irtenbide edo erdibideko irtenbide bat izan zen duela urtebete hartutakoa. Zergaitik? Ba bueno, ikusi genuelako duela urtebete alkate hoiak edukitako jarrera burugogorra eta jarrera horri irtenbidea emateko zazi irtenbide hau bilatu behar izan zioten. Baina argi dagoena da, zazi irtenbide honen bitartez, ez dela betetzen Eusko Jaularitzaren memoria historikoaren ebazpenak esaten duena. Eta guretzako onartezina izateaz gainera, lotsagarria dela alkate demokratikoak, alkate frankistak dauden areto berdinean egotea. Duela urtebete esan genuen eta gaur berretzi behar gara. Hori horrela, Euskal Herria Bilduk ez du parte hartuko areto honen irekieran, eta esan behar duguna da, gu desde luego planteatzen genuen proposamena argia zela. Alkate demokratikoak ohorezko karreju horretan mantentzea. Hori horrela izan balitz, batez ere kontutan edukita gaur azkuna alkate ohiaren kuadroa ireki edo erakutsiko dela lehenengo aldiz, gu beste egoera batean egon izan bagina, gaurko kitaldi horretan egongo ginatekela. Baina baldintzak horrela, guretzako ez da onargarria, alkate demokratiko eta ez demokratikoek espazio berdina konpartitzea. Eta bukatzeko dakizuen bezala, ebazpenaren hirugarren elementua kaleena da, udal gobernuak konpromesu bat hartu du, eta pentsatzen dugu beteko duela, hain zuzen ere jarrera aldaketa nabarmena ikusi dugulako EAJ eta alderdi sozialistaren baitan, eta espero dugu datosen hilabeteetan kale hauen inguruko berriak izango ditugula. Edozein kasutan ere gu adi egongo gara eta azkeneko lau urteotan egin izan dugun bezala, ikusten badugu ebazpena betetzen ez dela, berriro joko dugu Bilboko udalbatzara.